Bukatzera goaz bai, baina bukatu aurretik errekonozimendu txiki bat egitea geratzen zaigu. Sarri, omenaldiak beranduegi egiteko ohitura tontoa daukagulako. Izan dadila errekonozimendu txiki hau, lanean jarraitzeko arrazoia. Mila bider entzun dugu dagoeneko, pare bat bazkideren okurrentzia tarteko ekin ziola elkarteak bigarren etapari. Hain zuzen ere, Sebas eta Inaxioren kemena izan zen elkarteari eusteko gakoa. Eta horregatik ekin zion elkarteak bigarren etapari. Sebasek eta Inaxiok euren nahiak gorpuztuko zituen norbait topatu zutelako. Alboan daukadan hau, Imanol Larrañaga. Etorri Sebas eta Inaxio. Sebasek eta Inaxiok elkartea bizirik mantentzeko arrazoiei bizia eman ziena. Aurrerantzean ere horrela izan dadin, eskerrak emateko modua duzu lora sorta hori. Lehenengo Inaxiok berrogatzen da kasela. Gogoratuko aiz ez? Bara inguruan, oraingo Lanbroaren parean, lantegi jarbe edo txekia zeizen zuen, espaloian, udazken batean, larota marrean. Esanian, elgoibako izarran lur jota zeok, ilzorian zeok, etorzin gutxi zekak. Eta esanian, guk pentsatzen diagu, Sebasak eta beste batzuk tartean dituan, honek ez daukala etorkizunik, beraz. Militante hutsekin orain arte funtzionatu zuen, zela ez zuela funtzionatuko garai hoietan elgoibarreko izarrako elkarte batek. Eta orduan, zanean, torriko alitzake lanera. Erantzunik ez, baina pentsatzeko zanean, handik egun batzutara, noski, zorionez, baiezko esan zion. Eta bera oso prestatzen ari zen eskoriatzen, hainbat jende espezialista soziolinguistikoarekin, eta bera, ikusi genuen, hau, nik uste bat horkigula. Eta lehenengo hilabeteak, soldatari gabe egon zen musutruk noski lanean, baina gero ikusi genuen, hau, harri bitxia duk, honi soldata bat eman bertzo bizitzeko. Eta horrelaxe, hasi zen lanean. Bestetik, esan behar dut, hogeta piku urte horietan, bizi izan dituk, benetan momentu gaziak, baina baita osoak ez. Eta horrein momentu hau alakoa duk, gozoa duk, beraz, gozatuzak, disfrutatuzak momentu hau etaz. Eta bukatzeko, esan behar diat, benetan, lanagatik eginduan lan, eskerda batek zorionak lan bertizkiatela. Eta baita ere, gaztea izoren gurekin konparatuta. Eta jarraitzeko, eta indarra daukaken bitartean, segi, elgoibarko izaran egindukan bidetik. Eta besterik gabe, traionea. Zorionak Imanol! Zorionak elgoibarko izarari! Bertsolari batek hainbeste jenden aurrean, mikrofonaten aurrean jartzen danean. Bota bertso bat orduan. Ne prepau dut,
baten batzun laguntzakin batera hau dana, eta holakorik ez da itxen. Gioia itxita zaban aspalditxik, Larota Marian hasi nintzanean bai. Ez nakizen nun sartzen nintzen ere, baina orduan bihotzak eragindako zehoz izen zen. Bihotzak eraginda, etxetik jasotako zerbait banakoalako barruan, gurasoak transmitutako zerbait, eta bihotzian zegoen hori, nire fitxajia kasualidadez izen bazan ere, ni ere mundu hontan burua lantzen behintzat kasualidadez hasi nintzen. Juerga baten. Hori bai ez dela kasualidadea, ez da. Ondo dakizu ezen gustatzen eta nire juergia. Bergaran izen zen, eta hemen, Bergaran, hemen dagoan batekin topo inaban. Eta berak izan zian, ia nahi naban, pixkat, hizkuntzen berreskurapenean, zer egin zitzaken, ero zer egin genkin, pixkat jazteko, preparatzeko gori banakan ala ez. Hor da Julen. 90etik urte asko paso dira, baina beti egon da aldamenean. Eta indoten ibilbide hau neurri handi baten berari ere zor diot. Taberna hartan, egun hartan, gau hartan berakin topo inez panaban, ba igual etzan hau dana pasoko. Eskerrik asko Julen. Eta gero, zezan, niretzat hau placer bat izen da. Egisa da, momento txarrak paso ditugula. Baina hau placer bat izen da, eta ezin dut imaginau nire burua mendik kanpo. Eta 40. urte horrenean, liburu idatzi genunean, han idazten dagoen bezala, niretzat hau ogibidea baino bizibidea izen da. Nire Olga Barkizarrak bizitza eman dira. Nire bizitza ezin da ulertu Olga Barkizarrarik gabe. Nik aldoten guztia eman diot, zuek esango zue hori askola gitxidan, baina elkarteak dana eman dira. Dana. Eta elkartean bueltan egon zeratenok, beste horremeste. 90etik gona ez da izmat urte dian ere, zenbat email, zenbat telefono, zenbat bartzar dei inditzudan, inok ez da egizue. Eta ezetzak oso gitxi zen dira. Eta ezetzak izen dianean, arrazoitxutakoak. Ordan egoera horren aurrian, zeinek esango lioke honi ezetz. Ez da posible. Eta bai, usteot besterik ez dakigula itzen, eta zuek nahi duzuen bitxartian eta inok bidaltzen ez non bitxartian, segitzeko asmoa dakat. Egunen batean aspertzen mazeate, esan, eta ingo beste zehase. Ez badakio. Hau ez da itzen. Hala ere estimatzen dizuet. Bioz bihotzez, eta oin arte bezala zuekin egon naiz, eta uste dut zuekin nerekin ere egon izatela. Eskerrik asko bioz.